Ondo gabize, ozea. Bueno, eskerrik asko den hori tortiarrean lehen mota be. Gaur bigarren bilainen sarik etengo gu. Bertso sarik etide. Zure parik hau esan izango posible, osake, benetan eskerrik asko. Zegoentzako txalo beroa, bale. Bueno, eskerrik asko bai. Hiru juezari, por dauzen. Musikeko gaztazara plaientzako bat. Musikarak ez da paieta. Eman olektor. Beste barik saio azaziko gara. Ez dela gaba larra ilusiko. Bueno. Lehenengo parejie. Pareja que suertera botate guzteti. Da bueno. Lehenengo parejie. Ignacio eta Malen. Txalo beno bat iberentzako. Ignacio Vidal, lehioatik, da Malen nabar, larrabetzutik. Bueno. Bigarren parejie, Mai Sarazua eta Mikel Horretolaza. Mai Sarazua itxasutik iparraldetik. Bueno, hirugarren mikotie, Maider Arregi eta Eneko Arrateko osatzen dabe. Txalo, beno, Ander Gerrika Etxeberriak eta nire Bartabaleko zatu
Zortziko txikize. Parte hartuko da bena. Zortziko handize, barkatu. Eskerrik asko etortiaren. Barkatu. Bertsolari zen agurrik azaziko gara. Lanin jabe, agurrik itxiko denik gara. Inazio laguna maitagarrita kutxuna da hemen ikusi, da hemen mozkor ikusi genduna Lumo! Eta hau berriz malen, bai hemen egon ginen, baina ez dut gogoratzen, Gernika! Pasadan urtean zuen guztion artean kaka egin genduen azkenean Lumo! Gaur gatoz egiteko noski asko sobeto, eta irabazteko Gernika! Non da Lumo, Gernika non da Lumo. Aurtengoan begatoz, Belainon atarabi zerbeza. Tas gara mozkortuko. Atarabi zerbeza, Belainon, bueno agian bai. Aurten menen gaudez, Belainon, ta ez gara mozkortuko. Atarabi zerbeza, Belainon, edo agian bai. Martxoak gaur, 27, Belainonera salto. Kantetan hasi aurretik, gauzak klaru itxi beharko. Hemen gatoz, bi puntatik, posik, Heidi eta Marko. Egia esan gaur ez dut, hain txarto pasa gura. Ekarri deustie aurten, txapel baltza, medidara. Baina posik nator, nervioso, egia esan kasi, bazterrak nasi, eixue garrasi, posik eta fuerte nator, eta bertso txarrak bota eskero jo, txalo gogo. Gabon zuri Belainon, bronka bota behar genion, elkartu ditun bati, semeingo bat ta oinati, malenta inazio horra, hauen alde ez egin porra, mozkorra, hau ez da patxaran rekorra, Mali eta Mikelo, lokaltzarrontara sartzen, iaz kristona bazen, aurtengoaz superatzen, nerea lehen zena sailka. Naizta txapel beltza duen,
pero también tiene, ¿no? Pero. Bueno, urrenak agurre kantetan, Eneko Arratetan, Maider Arregi. Xelebre auzokau zait gaur pareja, ta ondo eraman gara baigu. Txirri eta mirri ez gara baina, paiazo bat behintzat badaukagu. Agur, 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 Nahi zaio hain txarra. agur, agur, Agurra eharra. Paiazo bat dauela hemen eta hortik hasi daua egurtzen. Markina xemenien parrandie dau, ta ia ez nazen damutzen, belaino. Zoriez. Agur, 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 Zaio txarra. agur, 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 Azkena. Beraz tablaura igo gara hemen, mubio kristoren talentuek. Gogotzu gatoz eta zuek begogor eta indartzu joizu estxaluek. Agur, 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 zaio txarra. Agur, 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 eharra. Seguridad. Bueno, urrenak agurre kantetan, gerrikatan Nerea, datoz. Bat birula oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Bat birula oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Bertsolariak dagoz jesarrita jator, baina bizirik ez da geldituko inor. Tenedortak utxio topatu dote zor, eta erabiltzeko asmoaz nator. Bat birula oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Lau oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Ondo prestatu doguz oina eta orpoa, eta naizta ure beldogun gogokoa. Kaina hotz izango da gure lekukoa, luze eingo jakue gaur kilometroa. Luze eingo jakue gaur kilometroa. Bat birula oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Bat birula oze, badatoz gerrika, Nerea eta gerrika. Ederrak agurre. Bueno, oin bai, juezak adi, zezaio puntuarrizaz hasiko dira. Da,
Zeu hori behi, ziltxasune apurbete eskatxotzuet, Nire pertsonaizik pentseu bide. Bueno, sortziko handizaz hasiko gara. Datoz horretako Ignacio eta Mai. Nereak eta gerrikak korrika sakal dabe, eta korrika hasiko gara. Baina zuen korrika sasoi dela eta domekan akabaten dela. Zuek amuma eta lobizaria. Korrika pasea zegoen erritxi. Eta zuk, amumari izan zazu urtetako etxetik eta korrikan itxeko. Amuma atara guzen etxetik eta kontu da korrika pasea dela. Eta 3 kilometro dela. Eta amuma furgoneti baino hori doala eta zeuk ezin zure segidu. Ez, amuma korrika. Nahiko itxen den furgoneti baino hori joaten bidatzeko. Zu korrikara etor zaitezen, esan dizut alai, alai, ta azkenean animatu da, eta gogotsu doa bai, ni astirona noa, baina ez uste, aizu nien aizenik gai, gero Gernikan saioa daukat, eta ez dut nekatu nahi. Ez nekatzea saioa dutan, Ignazion arabera, aitzakiona jarri didazu, baina bidean aurrera, egin nahi dut nik eta zuk ere, etorri aldamenera, indarrik ez dut faltan ta benga igo nire bizkarrera. Egia esan ez dut pentsatzen, hori hain plantxarra denik, dirudienez gure amamak ez dauka faltan indarrik, baina alere lasaitu zaitez, esango dizut zergatik, zeren amama ezin da joan lekukoaren aurretik. Indarra sobran daukat hilo bat azuzara lekukoan, ze jende motel, ze jende alper, ikusten dudan gaurkoan. Lekuko aurretik ezin da joan, ados hilo batxoan, oiek hain suabe joaten dira, ni ritmo nor
Zu ikusita, holan ikusiz, zalantza batzuk baditut, eta korrika egin nahi duzu, orain lekukoaren truk. Zula zaiegon gustora egon, korrika egin zazuzuk, furgonetara igoko naizta, nik animatuko zaitu. Bai korrika segituko dut, ta zu egon zaite adi, furgoneta hortan ni animatzen, oihuka eta kantari, ni banoala gero tazkarro, begira inguruari, bertso ehar bat bota zaiozu, korrikako amonari. Bueno, eta sortziko handizik segitzeko, natozela Maiderra nera. Bueno, Gernike bueltako azarienok, zuek ez. Baina bain konteko zut. Kontu da, Gerniken dago bizikleta da bat, Kortezubike. Kortezubike, deko izena, Kortezubaik. Ze pase da? Ba, hango jefiek aldin ebela edo. Oin dala 10 egun esaktiben sekuestroa desagertute dauela, da oinantza oin dela 2 egun edo Eslovenien agertu da. Sekuestroen ez da. Orduen, sare sozialatan pilpileko da. Bueno, orduen, nire asko izango zara Kortezubikeko jefi hori. Galdu dena eta hori? Edo sekuestro dena, ez teknik. Eslovenien agertu dena. Eta asko izango zara bezero bat, bera joan zan egunien, edo desagertu zan egunien, bizikleti arregletan itxizen dune. Claro, ez 10 egun bizikleta barik, eta oin holako batene Gerniken kalien topo izue. Kortezubike esen zidaten, itxita bagola jada, bere jabea desagertu da, eta misterio bat da, eta Gernikan agertu zara, berriro ere zu ara, ni ziur nago nere bizi
zulora joan da dirua, ta zulora kortezu bai, zu bezalako denak joaten, zirelako ordaindu bai, zirelako ordaindu bai. Ordaindu barik joaten ginen, dirua guretzat gordez, eta dirua juergan gastatu, gero zuri eman ordez, baina herrian sortu duzuzuk, ene hainbeste ondo ez, garrantzitsuna zuk bizikleta, konpondu duzu edo ez, konpondu duzu edo ez. Ni lasai asko ibili naiz bai, bueltaka Esloveniatik, ta poliziek ekarri nabe, ez dut ulertzen zergatik, zure trastea gordeta daukat, oraindik konpondu barik, bai dana dala bizikleta horrek ez zeukan remediorik, ez zeukan remediorik. Eslovenira alde izan duen, beraz nerea argatik, ez zuela horrek erremediorik, ez dut ulertzen zergatik, desagertuta ibili zara, ta arrazoia badakit, herritik alde egin zenuen, lan ez egiteagatik, lan ez egiteagatik. Aizu sekula enazibili, zugaz humore txarrean, zure biziak faio bat zeukan, bere aurreko gurpilean, zure interesa jartzen dudanez, beti niren aurrean, piezaren bila aritu naiz ni Finlandiako tailerrean, Finlandiako tailerrean. Bueno, sortziko txikisek egin, sortziko handizek egin, sortziko txikisetan nahi du salto. Eta horretako datozela, malen da eneko. Bueno, makine bueltako, oza, lagartzu bueltakoa. Takizuen ezoin, animalizek, zelosa zoin duz. Apari dut azten dira. Zuek, endeko tamalen, hamen elkartu zari edoru, belainen lokalien. Zeuen burue aparitako moen ikustu da zure edo? Zeu hasitxe hiru bertzo, sortziko txikisen.
Goxo elkartu gara, denok elkarrekin, gauez lortu nahiean nahiaina etekin, gu geu topera gatoz eta berdin-berdin, denak politak gara, ai, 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 belainoarekin. Belaino handia dau, arrazoia deko, berez pareja ona, litzake eneko, ta berez ni beragaz nengoke ederto, baina bakarka nabil, ai, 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 asko zer hobeto. Barriro kalabaza jasota gaurkoan, malen pixkat saltzera izan urrengoan, berdin da izan barruan edota kanpoan, danak gara eskazak, ai, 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 rockeren ondoan. Roke bikaina dugunik, dinot benetan, beragaz ni enengoke bez inoz benetan. Nahiko astoa da bai belaino honetan, baina ibilten jaku, ai, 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 txarrikerietan. Sexu askapenari einaz propaganda, trioa egingo du askeak izan da, alboko kuartoan hortin bieta daba, tarrokek esango dau, ai, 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 itzela izan da. Orainik esango dut zerbait egoskorra, 120 persona zelango altxorra, orgia bat eginda dana ondo horra, hautsi beharko dugu, ai, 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 bidez errekorra. Bueno, sortziko txikisekaz amaitzeko, datozela Gerrika eta Mikelo. Yeah.
Bueno, animalizek zeloan egoteko sasoia dela esan dut, baina zagarrotei sasoie bada. Da bueno, Mikelo izeno da zagarrotei bateko gusa ba. Da gerrika, zure kuadrioko azkoa zara zagarroteira, astigarra gara. Zerran nirez, astigarra gara. Zagarrotei segitzela, dana garbi-garbi, pelak ipelako bat, dana musingozo bat, dana ona. Juan zari, lehenengo txotxaiken, emozen eta hartuzu zagardoa eta zumo manzana edo emoten dugu horrek. Musini pez, gustori pez, han pasara guza baina kontuzke. Txotxa eginez hartu lehenengo tragoa, kiaka jauzi da, hori da arroa, baina saborea du pixkatarraroa, dietetikakoa alda sagarroa. Eta gainera arro amen mutikoa, amen ipini jate, fuerte eta tinkoa, posture hotxandala, belarrikekoa, zugitxien ezara madrilerdikoa, zugitxien ezara madrilerdikoa. Bizkaitarra nosuni, ta ezaitez pase, Gipuzkoarrekin gaur behar da arrasen. Dena egiten dute Donostin alaxe, lehen alkola zuen oin vitamina C. Lehen alkola zuen oin vitamina C. Bueno, papa honekin zeo zerrein beharko, igual egingo dotzat paparrera salto, muti aholkutxo bat ez eizu esan alto, bestela gaur etxera ez ara bueltako, bestela gaur etxera ez ara bueltako.
Enazela buelteko, dinosu tarteko, nagusi jauna jarri, jaku oso terko, dena joango litzake, asko da sobeto, ekarri pajita bat salon sentitzeko, ekarri pajita salon sentitzeko. Zornotzakoa dala, esan doste oin fin. Honekin ezin dugu atara etekin. Tortilla patata bat egizue berdin, rotondan daukazuen patata horrekin. Rotondan daukazuen patata horrekin. Txikiko harik eta pebai eta hori pertsonan izan koplak kamiko dabe eta koplak haitzeko trikitizin laguntzen duko dabe trikitizin laguntzen bainat baton txalo urratz taldekoa urratxe romeria taldekoa merke zuen eriko gaizitara kaberatuko da Opa, oyer, gabon! ¡Santo Junquera! Bueno, compra lehenengo bikoti, danak emiko, baina lehenengoa Ignacio eta Nerea izango dira. Compra que mismo. Bueno, Ignacio, zu Pablo Iglesias zara. Zu Nerea jardinera bat, lore zain bat du, jardinera bat. Gusabi. Da zu Pablo Iglesias inen kontuzke joan zara. Zai, txip. Zure enpresi Podemos deitzu zara gau. Da Pablo Iglesias aren kulpaz, enpresiri izena aldatu behar zendatzu zu. Niri kesaka etorri zara, eta ulertzen dut aizu, baina lehenengo nire koleta pizkat podatu ezazu. Artazi handi batzukin moztu, alko dotzut bizkor aizu, baina dirurik bako jardinean plantauta itxi gaituzu.
plantauta zaude eta plantatzen, hori ez dugu problema. Gugaz Espainia izango baita brikomania honena. Politikoen ahotik inoz, ezer onak ezin irten. Podemosekin ea ez dozuen zuek rekorterik egiten. Rekorte gutxi egingo dugu, ezer txarrik ez espero. Batetik dugu hormonedero, ta bestetik jardinero. Dirurik barik gagoz hain triste, horren ilunta, horren motz. Asoziazio bat sortuko dugu, baina soilik para emoz. Zure bertsoa izan da pizkat makarra. Lehenengo pizkat atondu zazu, Rajoik du Marianoren bizarra. Oin badakizu zelan naizen ni, zoratutako Andrea. Ikusi zazu zelakoa dan zuk duzun herrialdea. Bueno, hurrengo bikotia, Maider. Bueno, Maider, huergan urten dozu gaur, mota, bizurti edalez da hilgora dauelez, gaur liga boinazu. Baina, karo, hanzari esirrizik egiten berotu zarie, eta konturetu erduko, goizaldeko posterri zedie. Da Maider, zuk Bilbon dekozun okindegi zen bierrik jozun. Eta zeiretan sartzen zara. Ez dakizu Maider izan esplikatu.
Aldarrikatu egin behar da, hemen boierak garela. Ahaztu zazu gaurkoan lana, ahaztu gaurkoan loa. Gaur nik soilik nahi baitut izan, bai zure okindegi boioa. Etorri zaitez okindegira, han egongo gara ondo. Labea ere, beroarekin labea ere, gaur ez dut behar izango. Segi ezazu laztanta musu, nere besotan barrena, nere berotan erreko duzu, gaurko ogirik onena. Etorri zaitez ta lagundu iten, txapatak eta bageta, esku abiak badauzkazula, argi geratu zaiteta. Behatz abilak badauzkat noski, hau esango luke nor naik, baina ogiak baino zeit bero, albo ikutzea gustatzen zait.
Bueno, urrengo bikotie. Gerrika tamalen. Bueno, isiltasun mesedez. Gerrika tamalen. Gazte martxara joan zarie. Gerrika veteranoa da gazte martxetan. 10 urte daroa ez. Tamalen zeure lehenengo bidagai.